Etxai politikoa, noski. Lehen etxaia erabiltzen zen, pixka, borroka armatua zenean, etxaia. Etxai politikoa bai, baina modaz pasatuta ez dago. Hori da, estrategia politikoaren baitan dagoen alor bat, etxaia zein den identifikatzea. Politika da, bi ikuspegiren arteko borroka izaten da. Zeinek bere proiektua inposatu besteari. Hori historian zehar eginda modu askotan, eta askotan violentzia armatuaren bidez eginda. Gaur egun horiek, modu horiek Europan, eta baztertua daude. Naiz, eta Europak jarraitzen duen hori egiten munduko herrialde askotan. Baina hemen hori baztertua dago. Orduan, politika bi proiekturen arteko konfrontazio bat. Orduan, derrigor txaia dago beti, txai politikoa daukazu horrean. Alegia, norbait daukazu horrean, utziko ez dizuna zure planteamintuak gizartean ezartzen. Orduan, existitzen da etxaia. Zuk nahi bat zu horri deitu, ez dakit nola. Baina etxaia diozunen alderdi bati bozkatzen dion, PSOE peperi bozkatzen dion, hautesleria hor sartuko zenuke? Ah, politikoki, bai, ni politikoki hor sartuko nituzke. Alegia, euskal estatu propio bat sortu nahi dugunok, eta PSE eta PP estatu horren aurka daudenak, eta hori galerazteko direnak desdinak egingo dituztenak, baldin badira, noski nere etxaila dira, nik ez diate uste estatu propioa edukitzen. Baina nik haiei ezin dit galerazi haiek euren estatu edukitzea. Hor dago, koska. Alegia ez gaude kilometro zero batean eta, bueno, gure proiektu jarriko dugu eta zuena eta ber jendeak zein edo. Ez, ja gaude proiektu espainolaren baitan, bizitzen. Haiek badaukate, euren estatua. Baina, niri galerazten diate, independentistoi galerazten digute. Ez da, esan behar da, Espainiako sistema politikoa antolatua dagoelako independentzia lortu ez dezagun inoiz. Ez gu, ez Kataluniak. Hori ikusiko da, mentira horrela. Eta hor dut, niretzako noski dira etxaiak. Etxai politikoak. Eta politikan hori egin behar da, etxaia identifikatu. Eta lortu, berak egitea zu, nahi da zu. Zerbait, independentzia ere egira. Beste gauza bada, politika konbentzionala. Bueno, IBA jasoko dugu hainbeste, edo ez, edo egingo ditu zarmena zeakin. Bueno, hori da nolabait bizi dauteko modu bat, eta ze guain EH Bildu, PSEekin hitzarmen batzuk egingo dituela, IBA, IRPek buruz, eta zer alako aiba dako hor dio. Bueno, baina horrez dago independentzia egin zer ikusi. Horre dauka, oain dauka un estatus politiko honen kudeaketarekin zer ikusi. Estatus politiko hau da, nik nahi ez duan, nahi dut beste estatus politiko berri bat, independientea.